Eskerrik asko, omenaldi txiki hauengatik. Omenaldia bai txikia, baina guretzat handi gara. Dazauntan jaio ginelako eta orain berriz Euskal Herri osora zabaldu garelako. Baina kontuatu zaite, gu ez garela benetako omenduak, gu bakarrik irudikatzen dugu bi rol hauek, hau bizi eta Belarriprest jokatu duzuen guztiak, bai zarete, omenduak, orduan hau zuentzat da, orduan biba zuen. Bueno, como ya comentaba nuestra amiga, hace 2 años, en torno al Maratón del Euskera, el 9º, se crearon nuestros roles, Belarriprest, Ahobizi, y bueno, aquí ya somos conocidos, ya nos conocéis, todos habéis tomado parte en esa iniciativa que surgió para que cambiáramos de costumbres, sobre todo las personas que entienden el euskera, y para que cambiáramos las costumbres y para que nos soltáramos un poquito más. Ahora, después de 2 años, lo que aquí nació como una idea o una onda se ha expandido y va a ser a nivel de todo Euskal Herria. 400 pueblos van a tomar parte en esta iniciativa a nivel de Euskal Herria, con el apoyo institucional y de las entidades que apoyan el uso del euskera. Y os animamos a que toméis parte otra vez, y los que no lo habéis hecho hace 2 años, a que toméis parte por primera vez. Esan behar dugu, bai, orain, oitu gea, Ahobizi eta Belarriprest hitzak entzutera edo esatera. Baina orain dela 2 urte edo 3 urte iratzen bagenuen Ahobizi hitza Googleen, ez genuen ezen aurkitzen, ez zeuen emaitzarik. Gaur egun, Ahobizi edo Belarriprest bilatzen baditugu hitz horiek Googleen, 30.000 aurre, guiatik emaitza baino gehiago agertzen zaizkigu. Eta hori guztia hemen herrian jaio dela. Eta herritik Euskal Herrira zabalduko da. Osa, que horritu zuen diptiko batzuk, zuen ikurdi azpian, eta orain banatuko ditu boligrafo batzuk, eta badakizue, izan Ahobizi, izan Belarriprest, eta izan puntu. Gora Euskal Herria! Baixo, boligrafoak banatuko dituzte, Belarriprestek esan zuen bezala, ipurdi azpian daukazue diptikoa izena emateko. Así que cuando terminéis